puntue da... aurreko pleno extraordinarioko aktio onartxie, onartzen da, ezta? Bigarren puntue da San Cristobaleko birbilgune eta Altamira auzorako bidea lotzeko adarra eraikitzeko proiektue. Jaso duzue dokumentazioa eta behin proiektue aprobetan danien, hasiko gara espropiazioakaz eta zimaz, behin espropiazioak egin zenien, lizitazioa atarako da. Orduen, bigarren puntue, proiektu aprobatiren aldeko botoak. Zer estimatzen da azteko bototzen expropiaziones o udie pasataz? Expropiazioak ja indogu berba Javiekaz eta akordue enge da. Azkenien lurrek balizo bat dauka eta ez dago buelta askorik. Orduen, eitzen da akta de okupazioan eta akta de pago. Eta orduen duitzen jakie eta hori egin dagoenien ja lizitazioa aldatara. Epie, ustaierako ja espropiazioak esan dutxuter egin dauzele, akordu egin dauelez, ustaierako edo alba dugu zen ja alba dugun lizitazioa publiko. Pero agustu da. Ez que azkenien bebai, karo, publiketan badozun honelako dimentzinoko obra bateko lizitazioa ustaien, karo, ustaien publiketen basun, berrogei edo egun direolako obratan handizetan, eta azkenien epe osoa augustuen badan, pues te cargas a todos los posibles licitadores porque van a estar a medio gas. Etxen du hori espropazioen asuntu eta hori, eta gero irene dago hori. Irene da horrezen, hori aurreratu. Vale, orduen 8 boto alde. Hirugarren puntue, lankidetza hitzarmena, aurreko puntuak lotute, lankidetza hitzarmena aprobe bida Bilbao Bizkaia Ur Patzuergoagaz, Altamirako adarreko obren zati bat finantzatzeko. Zebe bakizue, konsorzioko hor justo leku bardinien sartu bier deuela tuberi bat, eta orduen eurek ezapurtzeko urte bete barru edo gure proiektuen sartun dugu eta dirue eurek pageko dabe. Eta holan de golpe itzen dire bi gauzak. Eta orduen hori konbenizioa aprobein bigu gukamen, euren kontseiluen eta konbenizio horren bitartez, eurek ordainduko dotxie lizitatzaileri direktamente, ez tozko eguri emongo dirue. Bi faktura ingo dire, bat, eurek lizitadorak ingo deuz bi faktura, bat busturiko udalari eta beste bat konsorziora. Guri ez tozkoe sartuko dirue konsorzioko. Orduen, konbenizio hori aprobetako aldeko botoak, 8 alde. Hor berri eta aurrien auzale apurtu bide. Hora esan da, herriganen aurrien auzale apurtu bide. Bide gorri ez, horitu edo zantziko. Moten da, agarren aurrien dagoela horako marra berde bat, esaten da berri dala, egotu kendu bidela. Ez hori beste osoa da, besteko zikusi gure, hora beri bete gonda. Hora beri bete gonda. Hori dugu aldatuko da. Urpatxurroko ditxu duzkue, esaten horra berri bat, antzaortopa da fue bat, eta hori konpuntu egin behar da. Esan gara, zatitxu txiki bete, metro bat esan gara, ez dugu eren aizalatak amazta. Ez hori beste guztiak desberdin dira. Hau izango da, bide foraletik utxederotik, hori nautika nadoen sarreatik utxederotik, hortik, hori harrizko etxien, horrak, eta horrezkeretara, han errekan duen dagoena
dago estatzen de bombeo da. Bai, hori tramue da. Bidie, kurtxederutik, hori da. Bueno, beraien urpatxorko hori asko sanbizego da, San Cristobal guztiko tuberizek aldatuko da bez. Baina, klaro, guri afekzio guri hori tramua da, bai. Gero beraien proiektuan hartzen da benean, urte hori barru edo, ia beste egingo da, San Cristobal guztia egingo da. Hor barreztatu, hemen azpensan egin da beze abastetimentu tuberizek eta horren esan, berreti nengo da San Cristobal osoa. Hori abastetimentu eta saneamentu barreztatuko da. Bale, eta laugarren puntu eta azkena, APOa kontratazio lizitatzeko pleguak aprobetie. Akorretan zarien martxoan aprobe gendule APOan espedientia hastie, eta behin hori enge, bauntxe bigarren pasoa da pleguek aprobeu eta lizitazioa publikeu. Eta pleguek ikusi zuezia, eta hori APOaren redakzioa kontratatzeko lizitatzeko pleguek akordio horren aldeko botoak. Negozitzu behar galerak esateko, orain esan duen aurrera bai eta uste dut urko aukerak egon da irautxo berbetan. Da berriz, azpimarratuteko, azpikontratak minimora mugatu beharko zirela langileen baldintzak eta segurtasuna bermatuteko. Uste dut egongo dela konplentata, urko berak irautza gazien zauen honetaz berba. Bai, e-mail batzuk trukeu da bez, arreri buruz, bai. Komentatu zo zer honena. Bale. Bai. Hori iraultzak inban berba beragaz eta imaginetu ondo sartu ondo dagoela, ez dakitz. Baina hori azkenien bebai zu kontratazioa legiek berak erreguletan deu. Azkenien zuk ezin dozu kontrateu, hori legiek ez dutxu izte. Minimora, Bai. Hortik kanpo dagune algotasunean. Hori APOa kontratatzeko, lizitatzeko pleguen aldeko botoak. Bale, 8 boto alde. Eta... zer gehiago?